Enuke nahi bagaje edo ekipaje handiegirik. Ekipaje pisu gabekoa, papera, pintxelak, oso oinarrizkoa. Orduan, tresneria baztertu nahi dut, ze kalte egiten dit. Airea behar dut. Aire eta aukera horretan esnatu egiten da apurbet, inoiz espero ez nuena, ez? A, ama, amama, emea, amamea, ememea, aba, eba, arrebea, alabea, osabea, izebea, iztea, ai, aitia, anaia, ainaia, adan, aidan, aieba, aiama, aitia, oba, obe, ene, nire, gure, gura, zure, zera. Gizakiaren gurutzea, errealismo psikologikoaren euskerea. Ez dakit nire animo egoera da baltsak eraginda edo alderantziz nire animo egoerak aukeratu egin duen baltsa. Galduta nago dialektika horretan, baina oso, bueno, galtxe hori da tresna bat, ez da? Arenak neuk irakurtzen ditudanean Federico García Lorca poeta euskalduna da. Ni baitan, metabolismoz. Begietatik arimara ni baitan berpiztu egiten da. Edo bestela neu ere naiz Lorca bera baino. Denbora ez da distantzia. Haren haragia zauritu duten ez dago iraganik balek, nire haragia ere zauritzen dute. Gaur, orain, berton. Federico García Lorcarena kantatzen aditzen dudanean, Enrique Morente kantari euskalduna da. Ni baitan, metabolismoz. Belarrietatik arimara ni baitan, Enrique Morenteren baitan bizi den Federico García Lorca berpiztu egiten da. Edo bestela, neu ere naiz beste inor, Enrique Morenteren baitan bizi den Federico García Lorca bera baino. Zeni baitan, Federico García Lorcak ez du ezein hizkuntza erabiltzen. Mintzatu egiten da. Besterik gabe. Denbora ez da distantzia. Federico García Lorca poeta euskalduna da. Enrique Morentek Arenak kantatzen dituenean baita ere. Edo alakoetan batez ere. Enrique Morente kantari euskalduna delako neuk aditzen dudanean. Denbora ez da distantzia. Federico García Lorcaren haragia zauritu duten balak neure zaurietan topatuko dituzue. Federico García Lorca poeta euskalduna da. Nik irakurtzen dudanean behin-ipein, Morente legez. Edorta eta bion tarteko harremana, olio botella batetan tantakat jausten den olio hori modukoa da, ezta? Nola azkenean multxo bat, olio multxo bat balitz. Eta hau da olio multxo hori, hemen loratu egiten da, endela ia, 25 urte hasitako harremana. Edortak ulertzen du nire obra. Ni konturatzen naz, Edortak idazterakoan eta beste personak lortu ez duen afinidadea edo infiltrazioa nire ideietan, ezta? Eta baina bera konturatzen da, besteak ez dutela inerraz bidea aurkituko. Eta eskatzen dit mesede antzera, irudi klabe batzuk emateko, hau da, irudi bat edo bi non jenteak ulergarriagoa lan prozesua egingo lukena, eskatzen dit horiek ataratzako eta nire ikuspegia hor guztiz alderantzizkoa da. Nik esaten dut Edorta gu gaude barrikada batean, gu gaude trintxera batean, non bakarrik daukagu 7 bala, 7 bihotz ezberdinetan gordetzeko, sartzeko, zauritzeko, eta ezin dugu atzera begiratu nor lagunduko digun. Amamaren berbakeran berun esateko modua belaun zen eta arrantzalen sareek belaunak zeuzkaten, astunak, gu geuk belaunak hortze geneuzkan legez astun. Artean misterioa zegoen munduan, denean, belaunak geureak eta belaunak sareetakoak.
Osaba etortzen zen etxera, amamaren semea. Problemak belaunakaz, esaten zuen. Amamak entzun egiten zuen, belaunak sareetakoak zirela ulerturik, guk, umiok, geure belaunetara begiratzen genuen artean. Eta arrastiak berun, belaun, kolorekoak izaten ziren, neguan. Orain osaba bentan alboan egoten da, portua begira, amama ez dagota. Negarretan ez dugu begirik eto, begietan ez dugu negarrik ez dakit. Negarraren begiak harimara joan zaizkigu, harimaren negarra begietara etorri ezinik. Belaunetan berunaren pisua dut.